iraganaren itzulera zentzun. Beti, egoera guztietan, itzultzen da iraganeko zerbait, den gertatuko zerbait. Eta horrek astintzen du personien goera, edo joku hori, iraganarena. Azken batean iraganarek dut dago, iragana ez da hiltzen. Horra hori tipa zerte. Eta hori garaiari zautzen. Eta gero personaien artean eren guztut, gehiena direla lanuko persona aula, bere bizitzaren jabe izan eruketenak, baina azken batean inguruko indarrak eta astintzen dituztenak, eta kosta egiten zainak bere bizitzaren zentratzen, eta gauza behar bera behar bezala egiten, behar nahi luketen bizimodua egiten. Justa esan dizten dut eta gauza gehiinak ez da dela bere esku, eta beti inguruko esku da dela eta boiak erabiltzen dutela azken batean bere bizitzaren.